Sí. Bueno, oraingo ponentzia euskaraz izango da, eta Rosa Aparicioren ponentzia ostean non azaldu egin dugun pizkat ikerketa horretan oinarritutako evidentziak ez, zelako prozesuak eman diren. Nire ponentziaren helburua pizkat panoramika soziodemografiko txiki bat egitea jakiteko moduren batean etorkinen seme alabei buruz Euskadin hitz egiten dugunean zenbat dira, non jaio dira, ez? Pizkat hori jakiteko. Edo ikusiko ditugu datu nahiko interesgarriak eta nahiko desberdinak populazioaren kalkulu egiteko metodologia berri bat erabili egin dugulako. Lehenik eta behin pizkat ikusteko atzerritar populazioaren bilakaera, grafiko honetan ikusten dugu zelako diferentzia dauden begiratzen baldin baditugu datuak nazionalitatea kontutan hartuta edo jaiolekua kontutan hartuta. Behin eta berriro entzuten dugu zelan migrazioa etorkin asko bueltatzen ari diren, immigrazioa modaz pasatzen ari den fenomeno bat dela, baina datuak ikusten baldin baditu jaiolekuaren arabera ikusiko dugu zelan immigrazio fenomenoa estabilizatu egin den. Eta hemen ikusten dugu argi eta garbi zelan, jada diferentzia handi bat daukagu, bai atzerritar nazionalitate daukan populazioak, Euskadi momentu hauetan direla 140.000 pertsona, baina jaiolekuari begiratzen baldin badiogu 180.000 pertsona eta hitz egiten ari gara. 40.000 pertsona daude jada Euskadin bizi direnak, 2014 urtean, kanpoan jaio egin direnak eta atzerritar nazionalitaterik ez daukatenak. Orduan, eta baita ere grafikoan ikusten dugu zelan beherakada gehien bat eman da nazionalitatetan, baina ez jaiolekuetan. Baina, zelan kalkulatu, panoramika edo gai hau tratatzen ari ginenen ikuspegin, erronka bat ikusi dugu perspektiba metodologiko batetatik, ez? Etorkinen seme-alabak hemen jaiotzen direnean, hemen jaiotakoak direnak, jada ez dira datu estadistikoetan agertzen. Zelan kontabilizatu ditzakegu. Orduan, 2011ko zentsua erabiliz, ikusi konputatu egin ditugu, ez kontutan izan da beraiek non jaio diren, pertsonak non jaio diren, baizik eta beraien gurasoak non jaio diren. Eta orduan, argazkia nahikotxo aldatu egiten zaigu. 2011ko datuak hartzen baldin bat ditugu konparatu ahal izateko, ikusiko dugu zelan, urte horretan, nazionalitatea kontutan hartuta, atzerritarrak ziren 145.000, populazioaren 6,6. Jaiolekua kontutan hartzen baldin badugu, 165.000, 8%, 2011, baina gurasoen jatorria kontutan hartzen baldin badugu, 201.000 biztanle ditugu, atzerritar jatorrikoak. Hemen sartzen dira, bai ama atzerritarra izatea, atzerrian jaioa izatea, ez atzerritar nazionalitatea, bai aita edo bai aita eta ama. Horren ikusten dugu zelan argazkia aldatu egiten den, eta ikusten dugun jada euskal gizartea anitza da, baino pentsatzen duguna baino askoz anitzagoak gara. Eta honek zer azaltzen du, honek azaltzen du alde batetik immigrazio fenomenoa, baina baita ere azaltzen du jaiotzen kopuruak. Eta hemen ikusten dugu argi eta garbi zelan 2001-2012 urte artean Euskadin egon ziren 240.000 jaiotza. Horietatik, 30.000 eta piku izan du aita eta ama edo aita atzerritarra. Hau da, tarte horretan, immigrazio tarte horretan, hamarkada honetan, 12,7 jaiotzen 12,7 immigrazioaren fenomenoak sortutakoa edo eragindakoa da. Baina datuak begiratzen baldin baditugu urteka ikusiko dugu zelan 2008tik aurrera portzentai hau 17%tik gora kokatu egiten den. Osea, ia gaur egun Euskadin ematen diren 5 jaiotzetetik 2,
aita, ama edo ama eta aita atzerritarra da. Eta honek azkenan estok demografiko bat sortzen hasten da. Honek eragin bat dauka, honek eragin sakon bat dauka gure aniztasunean. Eta hemen ikusten dugun grafiko honetan, ikusten dugu adintaldeka atzerritar jatorriko gurasoak duen populazioa. Eta hemen ikusiko dugu gure etorkizuneko aniztasuna. 0 eta 4 urte bitartean, hauek dira 2001ko datuak, zentzuarenak, 0 eta 4 bitarteko populazioan Euskadin immigrazio edo aniztasun tasa dituzakeguna 17,8 da. EAen, 2011an, tasa orokorra 9,6. Ikusten baldin badugu, etorkinen seme alaban, gazte tarte horretan zelan aniztasuna asko handiagoa den. Eta hau da datorkiguna. Hau da, hemendik 20 urtetara, jada, izango dugun gure lan merkatuan, populazio nagusian, eta bar, izango dugun aniztasuna. Eta ikusten dugu baita ere zelan, 0tik 54 urtetara, hor, datua honela kalkulatuz ikusten dugun zelan, portzentaia den EAeko portzentaia orokorra baino altuagoa. Grafiko honek berez esaten digu zer datorkigun, etortzen zaigun aniztasuna. Eta grafiko honetan ikusi ezakegu populazioaren distribuzioa edo populazioaren banaketa adintaldeka segun nola kalkulatu egiten dugun, eta hemen ikusi dezakegu zelako desberdintasunak ematen diren da zein garrantzitsua den datuen kontu. Hau da, errolda kontutan hartzen baldin badugu, ikusiko dugu hau izan daitekela atzerritar populazioaren piramida. Hau da, gazteak oso, seme alabak oso gutxi dira, lan egiteko adinean daudenak asko dira eta zaharrak direna gitxi dira. Baina kalkulatu egiten badugu hau, gurasoen jatorria kontutan hartuta, ikusiko dugu zelan grafikoa asko aldatu egiten den. Eta ikusiko dugu zelan adin piramidea den, gure adin piramidearen antzekoagoa, ez berdina, zitik askoz gazteagoa da, baina antzekoagoa. Beraz, kontutan hartu beharreko aldagai estadistikoa. Bale, guk atzerritarren seme alabei buruz hitz egiten dugunean kokatu dugu 0,4 urte bitartean. Zergaitik? Hemen kontutan hartu ditugulako bai immigrazio fenomenoa hasi zanean, indar hartzen hasi zanean Euskadin, reagrupamientoa egin zutenak, atzerritik etorri egin zirena 2001, 2003, 2004, 2005, jada horietariko batzu unibertsitateetan, ere Euskal Unibertsitatean topatu ditzakegunak, edo lan merkatuan. Orduan, tarte hori hartu dugu. Gure kalkuloen arabera, etorkinen seme alabei buruz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara 75.000 pertsonako kolektibo batei buruz eaen. Horrek esan nahi du, kolektibo honek suposatzen du atzerritar populazio guztiaren 37%. Hauetatik, 36.000 Euskadin jaio dira. 47,6. Estatuan jaio dira 3.150, 4,2. Eta atzerrian jaio dira, 36.000 pertsona da, 1,48. Beraz ikusten dugu zelan diferentzia oso interesgarri bat ematen da. Hau da, hauek zenbat bertan Euskadin jaio direnak, gehien bat 0 eta 9 urte bitartean topatu egiten ditugu. Eta beraien gurasoekin batera edo gero reagrupamendua egin dutenak, hor topatu ditzakegu gehien bat 10 urtetatik aurrerako etorkinen seme alabak. Orduan, datu hau oso interesgarria da, ez dalako berdina kudeaketa edo ekintzak martxan jarri egiten direnean, jada hemen jaiotako bat edo beraien herrialdetik etorritako gazte bat, ez? Orduan, hemen ikusten ari gara ja pizkat panorama hau nolakoa dan.
beste datu interesgarri bat, bueno, eta guraso hauek, esan dugu, ez, ama izan daitekela kanpoan jaiotakoa, aite izan daitekela kanpoan jaiotakoa, edo ama eta aite izan daitezkela kanpoan jaiotakoa. Bueno, guztira, 0 eta 24 urte bitartean, 76 bere guraso biak, aita eta ama, edo ama eta aita, dira bihar atzerritar nazionalitatea daukatenak. Baina datu interesgarria, 73,9 bikote mixtoak dira. Bikote mixtoak dira. Pentsatu ezakegu ez, badaukagun ideia hori ez, bueno, etorkinak, biak, gurasoak biak atzerritarra. Badaukagu portzentai nahiko garrantzitsu bat biak bikote mixtoena. Are gehiago, 0-tik 9 urtetara, portzentai hau, 0 eta 4 bitartean, 40% da, bikote mixtoena, eta 0 eta 9 eta 5 eta 9 urten artean, 37,8. Honek ematen digu gure aniztasuna errotzen ari da, immigrazio fenomenoa euskal gizartean errotzen hasi da, eta ja hasi gara datuek ja dinamika batzuk, erlazio dinamiko batzuk agertu egiten dituzte eta nahiko interesgarriak dira. Jatorria ezagutzeko begiratu duguna izan da amaren jatorria, seme-alaben amaren jatorria. Eta hemen ikusten dugu datu bat jatorriaren, immigrazioaren jatorria ikusten baldin badugu, datu nahiko antzekoak, baina ezberdintasunak daude adintaldeka. 0 eta 4 urte bitartean, 40% Hego Amerikan, bere ama Hego Amerikan jaioa da. 19% ia 20% Europar Batasunean, eta 20% Afrikan. Gero besteak herrizualak dira. Baina, begiratu egiten baldin badugu 0 eta 4 urte bitartekoak, hemen aldaketa bat ikusten ari gara. Eta gainera, dinamika migratorioan jada ikusten den aldaketa bat. Da, Afrikar nazionalitateak gero eta indar eta pisu handiago hartzen ari da Euskadin. Hego Amerikako populazioa nagusia da oraindik, baina Afrikako jatorriak gorantza doaz. Eta hori ja, 0 eta 4 urte bitartean ikusten ari gara. Hau da, zerraitik, jada hemen seme-alaben 1,31 bere ama Afrikar jatorrikoa da. Gero, hemen ikusiko dugu zelan gehienak Euskadin edo Euskadin jaioak, Euskadin eta estatuan jaioak diren, 0 eta 4 urte bitartean, eta gero gorantzagoa zen bitartean ikusten dugu zelan atzerrian jaiotako seme-alabak handiago diren. Kenduta Afrikako kasua. Bai, 5 eta 9 urte bitartekoak gehiago Euskadin jaio direnak. Eta ja, eztabaidarako denbora izateko eta helburua zelako pizkatez datu batzuk ematea, gaurko eta biharko jardunaldian izango dugun eztabaida kokatu ahal izateko ondorioak, ez? Pizkat esan dudana, hau da, immigrazio dinamika egonkortu egin da Euskadin. Immigrazioa ez doa atzerantza, immigrazioa egonkortu egin da. Eta hori buruan gorde berdun datua da. Ideia dago, krisiaren gatik, etorkinak beraien herrietara bueltatzen ari direla, eta hori egin batean eman daiteke kasu batzuetan, hori errealitate bada, baina ikusten ari garena da gehien bat, datuek jaiolekua kontutan hartzen baldin badugu, eta ez nazionalitatea, dinamika egonkortu egin direla, bai, bueltatzen ari direla, baino uste duguna, baino askoz gutxiagoa. Bestalde batetik, jada nitzak immigrazio fenomenoa heldu baino lehenago Euskal Gizartean hitza zan. Beste urte batzuetan, beste marka batzuetan jasan ditugun migrazio dinamikengatik. Baina, immigrazio berri honekin, uste duguna baino askoz anitzagoa gara. Eta horre ematen digu datu, ez? Guazen begiratzera gurasean jatorria. Eta ikusiko guzelan 200.000 pertsonataz hitz egiten ari garen. Eta gero, beste ondorio argi batez, etorkinen eragin handia oso garrantzitsua jaiotzen kopuruan.
65.000ko kolektibo bati buruz hitz egiten ari gara, erdia gutxi gora bera Euskadin jaioa, erdia gutxi gora bera berriz elkartuak, beraien jaioterritik etorri direnak, 0 eta 4 urte bitarteko populazioaren, Euskal Gazteriaren 15,7 atzerritar jatorrikoa da. Baina 0 eta 4 adintartea begiratzen baldin badugu, portzentaia iaia 1,8 iraltzen da. Bikote mistoak, seme-alaben 1,34 bikote mistoetan, bikote mistoak osatu ditzaketen familietan bizi dira, eta portzentaia hau 1,40 igotzen da 0 eta 4 urte bitartean. Amaren jatorria orokorrean erdia Hego Amerikatik dator, baina 0 eta 4 urte bitartean ikusten baldin badugu Afrikako nazionalitatea edo Afrikako jatorria indar gehiago hartzen du. Orduan, eta bukatzeko, honek datu hauek erakusten digutena da pizkat datorkigun aniztasuna, eta baita ere kontutan aniztasun eta integrazio politiketan ibiltzen garenok ez, jada ez dugula inbeste pentsatu behar fluxuetan, baizik eta zelan kudeatuko dugu estokau. Eta horretarako egin ditugu baita ere jardunaldi hauek, ez? Eta baita ere, zein garrantzitsua den diskurtso politikoak. Zein garrantzitsuak diren diskurtso politikoak estigmatizazio egoerak esortzeko. Eta berez, orain gaur egun estigmatizazioa sortu ditzaketen diskurtso politikoak etorkizun hau kudeatzeko, datorkigun etorkizun hau kudeatzeko kristolako obstakuloa dira. Besterik gabe eskerrik asko eta orain eztabaidarako tartea. Pizkat berandugo